Usan solo, ongi etorria. Eta azkenean, heldu da zuontzako egun handia. Ezina, ekinez egina. Ez da bide erraza izan, hurbil hurbiletik dakit hori. 1988 urtetik ona, 34 urte baino askoz begeiau pasau da. Zenbat erronka, zenbat lan, zenbat frustrazio eta zenbat esperantza. Ez jata iruditzen marko juridikoaz edo egindako bide burokratikoaz hitz egiteko eguna danik gaur. Gaur, emozioen eguna da. Ondoan bizi garen askok ez dugu zalantza izpirik auki. Ospitala, Usansolon egon da beti. Bueno, Usansolokoa izango dan labea auzoan. Galdakostarrok ez dugu umore ona futbol taldea inoz galdakostartzat aukin. Txapelena zeuna da, eta Torrezabal galdakostarrona dan bezala ze. Izan be, arauez eta legeez haratago, ukaezina da Galdakao eta Usansoloren artean dagoen banalerroa, 2 kilometro terdi baino handiagoa dala. Ikustezina bai, baina sentiezina ez. Eta Usansolotarren izate, izaera eta gogoa, deskribatu zauen erritziki honegaz, harreman lotura, zuzena aukizauen akelarre taldeak be. Historia orok behar du bukaera, eta bukaerarako ordua heldu da. Behin betirako gu geu izatea, nahi dugu gure alkatea. Eta behin betirako gu geu izatea, Usansolotarren buruan dago auzoa herri bihurtzea. Eta egun hori heldu da. Egun hori heldu da. Hermanosi, primos no pintada mitikoarek markatu dauz urrengo amarkadetako iparra. Duela 3 urte Galdakauko udal gobernua aldatu zan, eta alkate izendatu zeurien Euskal Herria Bilduko alkate arek, Usansoloko herriari hitza eman eta berau errespetatuko zauela agindu zauen. Eta alkatearek, gaur hemen be dagoen alkate horrek, Iñigo Hernando Arriandiagak, bere hitza bete egin dau. Eta gaur hemen, Usansoloko segregazioaren edo desanezioaren, ez dut gure terminoekin borrokan hasi, azken txanpan bagauz, Galdakako udal gobernu aldaketari eskerbe bada. Demokraziaren funtzik garbienean errotutako gobernantza eredua praktikatzen dugulako Euskal Herria Bildun. Eta egiten duguna, esaten dugun bezala, esaten duguna be, bete egiten dugulako. Hori da gure marka. Euskal Herria Bilduk beti ekarri izan dau Usansolotarren naia, Usansolotarren gogoa ganbara honetara. Eta ozen eta garbi esan gure dotzuet. Ohore bat izan da, zuon guztion ahotza izatea. Urte guzti hauetan, zuon ondoan bidea egitea. Eta bidea, sasiz bete deurien hoi, batzutan, saihestezinak ziruditen oztopoak ipini deuriesan hori. Herriaren naia horren beste urtez, ezerezean utzi deurien hoi. Baiz abotar en una caja de zapatos, esaten zeurien hoi, zer esan. Postekoa dala, egindo zuen azken orduko ziaboga hau. Egindo zuen azken orduko 180 gradotako itzulionek erakusten deuena da. Ezaren gudaz, baietza sortu daitekela. Eta efektibamente, jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak eginez, mundua alda dezaketela. Mundua ez dozue aldatu, baina Bizkaian zoun ekinak historia egin dau. Zorionak Usansolo, eta orain bai, ongi etorria Bizkaiko 113. herria.